Diputado nagusia edukita, eta gure alboan dagoela jakinda, leheno izan dugu bideratxoa, eta argi izan dugu, mugimenduaren alde dagoela, hoxe, eskerrak eman. Eta pixka bat, azpimarratu nahi nuke, eskola txiki hauek, hogeita zazpi eskola txiki hauek dauzkagunak Gipuzkoan, ez dala bakarrik hezkuntza ematen, hezkuntza noski ematen dala, horren baten, matematikak eta zientziak eta bai. Eta badakigu gainez oso ondo formatuta ateratzen direla gure ikasleak eskola egitatik. Baina, aldarrikepan bat egin nahi dugu, baita ere dira herri proiektuak dira. Herri txikiontzako berebizikoak direla eskolak bertan izatea. Larraul modernia bezala, gure mezua jarraitzen du izaten, guk herrian hezkuntza zerbitzua nahi dugula 12 urte arte, eta bai herritarrak eta bai udalaren indarrarekin jarraituko dugula gure proiektuarekin aurrera, hemen hezkuntza zerbitzua tokatzen zaigula legeak agindutakoa. Lehenengo eta behin eskertu dut Larraulgo gobiatzearekin. Ezaguna da gure foru gobernuaren konpromisua herri txikiekin. Gure ustez Gipuzkoa bezalako herrialde batean herri txikien garapena garrantzitsua da, oso garrantzitsua. Eta herri txikiak garatzeko eta bere superbientzia bermatzeko erabat beharrezkoa da eskola txikiak garatzea eta bermatzea. Eskola txikiak herri mugimenduaz gain, eta euskararen bermea izateaz gain, herri baten bihotza dira. Eta guk uste dugu Larraul bezalako herriek behar dutela, merezi dutela eta erabat beharrezkoa dutela beren eskola txikia garatzea. Momentuetan Larraulek 8 urte arte eskaintzen du hezkuntza eta nahiz eta diputazioak eskuduntzarik ez izan impulsatuko nioke Eusko Jaurlaritzari eskaera 12 urte bete arte aurrek bere herrian ikasi ahal izan dezaten. Guretzako garrantzitsua da eta esan bezala bide lagun izango gara, Larraul herriaren bide lagun izango gara bide honetan. Nik guraso elkartean izenetik eskerrak eman, diputazioei bereziki, festa antolatzen hasi ginean, Eusko Jaurlaritzak urtero ematen du laguntza ukatu zigun, 10.000 euroko laguntza ukatu zigun, eta ikusi genuen momentu batean, festa guk nahi bezala etzala egin izango, eta dena jarri zitzaigun kolokan, eta eskerrak diputazioak mantendu du bere urteroko diru laguntza, eta beste erakundek ere mantendu duten, eta eskerrak baita ere, herritarrek eta inguruko enpresek eta bere babesa eman digute, horri eskerrak posible izango da, ekainan iban, guk amesten genuen moduko festa bat izatea. Horregatik eskerrak, bereziki eman, eta baita ere, jakineratzen, espero dugula festa izango dela benetako festa bat, eta horrek usten duen ondorio positiboa dena inbertituko dugula hezkuntza proiektuan eta azpiegituretan. Euskaraz bizitzeko egiten ari diren ahalegin hau miresgarria da, eta gure partetik laguntzen saiatuko gara eta laguntzen jarraituko dugu. Beraz, nik hori azpimarratuko nuke. Herri txikietan, eskola txikietan egiten ari den ahalegina, eramaten ari den eredu parte hartzaile hau guztiz funtsezkoa da euskararen jarraipenerako, euskarak bizirik jarraitzeko, eta beraz, nik eskerrak eman behar diet guraso hauei, udal hauei egiten ari den ahalegina.